Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Ikusi zer gertatzen den esperimentu honetan. Esperimentu hau egiten ahal izateko ur edalontzi bat, kartoi lau bat, paper komunezko kartoi bat eta arrauts bat behar dugu. Eta ikusi oin zer gertatzen den. Bideoan ikusi duzuen bezala, arrautsa vertikalki jausten da. Hau Newtonen lehenengo legeagatik da. Azkenean Newtonen legeak esaten diguna da, gu gorputz bat geldiri dugunean, gure kasuan arrautsa, beti bere joerari eutsiko diola. Hau da, gu kartoia indar bat egiten diogunean, gorputz dana horizontolki mugituko da eta arrautsa vertikalki benuntz. Beraz, hau izan da dana, mi esker ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.